Gaur Kultur eta Sormen Industriako graduko ikasliek lehen mailako ikasturte amaierako erronka aurkeztu daue. Orain dela aste batzuk ikasliei planteatu jakien kultur eta sormenan inguruan proiektu bat aurrerarun bizaudela, ekitaldi bat izen bezala, eta bertan, esan bezala, Atxabalteko eragile ezberdinak parte hartu bizaudela. Planteatu duguna izan da, moda desfile antzeko bat, musika, dantza eta interpretazioakin nahaztuta, eta hori da gaur islatu da. Herriko eragile edo zuei moduko unibertsitate bat guregana gerturatzea eta ezinbestekoa da baietza esatia. Harritxu nau, euren heldutasuna. Zakit oso ideia klaruak zaukien nundin orakua, zen nik beste gauza bat bizi izan dut desfileak itxerakoen, desfile desberdin bat, aurkezle barik, azkenien irudixekin, gaztiei ikusten badaue gure dendatan edo herriko komertzio txikinetan zer dauen, ongi etorriak. Oso aberasgarria izan da, benetako elkarlan bat izan da Atxabaldako eragileekin eukiduna. Hortik be asko ikasi dula esango neke, azkenean hain jente ezberdina, hain ikuspegi ezberdinak, eurakin halako kontaktu zuzena eukiteak guri be eraiki inozku eina handi baten, eta hori destakauko hemen eurakin lana ikia plazer bat izan dela. Prozesu honek benetan irakutsi dozkula bai gu taldean ezauketan, bai talde lanian lan egiten, uste dutela oso importantia dela. Gure etorkizunerako ikasketa oso garrantzitsu bat izan dela.